Bueno, sukaldean listo lanerako, eta aurreneko errezeta moduan, ingo dituguna da, patata arrautzestatuak. Bueno, lanean hasiko gara eta jarrituko kontu konten. Bai. Hauek, Carlos, zuritu, Bai. eta inber dizkiazuna hori, xarratan, Vale. nolako xarra moztu. Vale. Eta ni bien bitartean jarriko dut hemen, baratxuria eta kipula txikituta erregosten, eta ingo duna da, gero perresiakin eta irinakin txakoli pixka daukadan hemen, pobreak txakolin ez dute izango, baina kasu honetan badukagu, hortarako iristen zaigu bintzat, eta ingo saltza berde bat. Horban gero, ingo dituguna patata hauek irinetik eta arrautzatik pasa, frijitu ingo ditugu, eta gero saltza hortan sartu, eta hor bukatu. Eta lagungarri moduan, arrautza batzuk jarriko dizkigu lan galdarrestatuak, eskalfatuak, eta listo. Plater erraza, baina mega goxua. Vale. Eta kirolarintzako balio duena. Bai. Patata azkenean ondo dago. Erosin lokitan dago patata. Bai. Asko jatea gainez, Zuk kirolari aipatu du. Jana eta olako... Kontrolatu egin behar duzu pixkat. Eta 24 orduko olako probatean nola itezu? Jateko eta... Nik ordu erdiro gelditzen naiz. Aha. Udetetik atea gabe. Bai. Eta orduan hartuzu, hidratos de carbono, edo geles líquidos, edo proteínas, edo uda, edo... Baina uretatik atara gabe. Atea gabe. Egon behar uretan denbora guztiak? Geldik, bai. Ziklista bat bezala, baina ziklistak normalean ziklista beak ez da gelditzen, aunque tenga igual... Bai, bizikleta ematen doa, baina gainean. Bueno, bauka igual pintzatxo batekin gelditzea, edo zerbait zitrikatzerako psikologiko tiene que bajar, lo que sea, ez? Bai, bestela ez? Bai, baina bestela gelditu, bai? Ja piraguistak edo embarkazioak dauka ja prestatuta, zure jana, eta, bueno, media barrita, edo gel, edo uda, beti uda. Ura eraten, Eran beti. Bai, eta nahiz eta ariketa egiten ari zara, mugitzen ari zara, baina... Uda, segun nola dagoen, o segun ze temperatura dagoen, giroa edo segun nola zaudezen zude bai, Bai, ez da beratzen. Ordu asko die, ez da igual 3 ordu ala ordu, ez? Ordu asko die eta korrupezan gora berak die izugarri. Izugarri. Eta zein izan da holan, egin duzun froga ura hotzen egondan temperatura, nun izan da? Ba, izan die bi, bat Lago Grey, Txilen, izan zen en un glacial, bestea el Estrecho Magallanes, de bai osotza, eta beste bat, osotza zatet, gradu bat edo utz. Uda. Grado batean? Bai. Eta gero beste izan zen, uda hotza, temperatura oso hotza eta leku oso espeziala, oso ekreban zaude zen. Bosnia-Herzegovinan, en el año 95 egin nun, uda 0 grados 1 grado, ibaia, Nedez bai ibaia, temperatura mente 15 bajo 0, eta bueno, oso leku oso... Baina hor neopreno ere lodiagoa ibiliko zu, Baina ala de... es igual. Die neopreno que se llaman húmedos o mojados, uda sartzea la. Ez die estankos. Eta beratzen duzu zure gorputzakin hori, eta hor pelikula film bat iten da, eta hori iten da, baina, klaro, beste hotzakin, azkenen... Eta, bueno, eta nolatan hasi zinen, holako gauzak? Ba, ni lehen izan korrikalaria. Bueno, ikusten nahiko gona, Behobia San Sebastian ere kategorin irabazita, azkeneko maratoia 20 urtekin 2 ordu eta 32 minutu egin da, 40 postun sartu nintzen, osea, de los primeros sartu nintzen. Bai. Baina, bueno, ez dakit zergatik, 23 urtekin, bueno, izan zen imposible, osea, naukan ja problemas musculares, bueno... Ez que korrika hori badauka, ez? Impactoa, eta gainaz nik hori nintzen... Agorra da. Azkenen kilometro asko entrenatzen da, lehenko zapatia guango bezala ez ziren, ez? Eta lehen fiziok gutxi zaude zen, da masajistak parecían que eran brujos, gutxi gora bera, Bai, eta entrenatu belen nik uste gehiago entrenatzen zara gaur egun baino. Nik denbora baten honintzen entrenatzen, goizta zalde, me salía una media de 40 kilómetros diarios. Hori, gaur egun ja, jendeak ez duetan gehiago. 20 urtekin hori da burrada bat. Aztakeri bat. Aztakeri bat, osea, esatezu eta, komo, aztakeri bat. Bai, gaur egun badakigu gehiago dala gian, hobeto kalidadea gehiago, kantidadea baina. Bai, eta gehiago, goen daudez, beste... Eta zu esatezula materiala, eta... Materiala gehiago, zapatiak, goen daudez. Obiak. A ver, como pisas, pa entrenar, pa asfalto...
pa kompetizion. Bai, zapatilla zuretzako plantilla direla, dena mila, asko aldatu da. Asko, asko aldatua, ez dakit. Buen dakozu pulsometro de todo tipo, GPS, ez dakit, ez asko aldatua. Eta gero, bueno, bukat, ja 23 urtekin, ja korpusak esan zuen, de correr, nahikoa ezin zula. Eta, bueno, nik esan nun, egintziaten proba medikok eta no me encontraban nada raro. Baina nuen segi. Segi eta azkenen zantziaten, tarteka pixkat probatzeko, baina nik enun mejoratzen. Eta de la noche a la mañana me vi con un traje neopreno de la época eta Ebro ibaian sartuta. Hola, una locura con pentsatzen zu eta nola, gainaz nik enitzan ni igarilaria, ni igari uda dutxan eta justo, ez? Eta, bueno, hola zinitzan. Osea, postun bat, ero nola teaz, ez, momentu horretan anaiakin zer, tolosarrako lagea, osea, hacemos esto, Eta horreneko trabesia izan zen, abenduan, el año 89, Logroño-Zaragoza, abenduan, del 26 al 31 de diciembre. Oiza, horreneko proba. Horrenekoa hori, ja, hola. Ibaien nire anaiatanik eta geho nire aita eta beste bin lagun, kotxekin, nolabait nos veían cuando podían. Baina guk Ibaian bakarrik. Zema kilometro izan zen gutxi bere? Berreun, 600etan. 600, oso. Eta nire anaiatu delan intoxikatu egin zan, eta nik nintzen 200 bakarrik. Osea, bakarrik, etapak izan zian. Bai, bueno, familia ondoan da, baina igeri bakarrik. Osea, nik enakin urrungo kurban zertzean. O rapidoak, edo presak enakin. Eta, bueno, hola hasi ginen bizkarren, zatik lehengoko trajeak oso gorra ziren, oso gorrak. Eta, bueno, horreneko trabesia egin genuen atzeaka, zatik aurreak zan imposible. Gero bengarrengo trabesia izan zen Miño Ibaia, 340 kilometro, osoa gainaz, eta igual, Ibaian guk bakarrik eta jendia kanpotik. Laguntzen. Hirugarrena izan zen Sil Miño, 200 kilometro. Eta gero ja, nik uste izan zala Iesa, Jundatorri, Lagonez. Monstruorik ez dago, ez? Ez dago. Zuek izan zineten neiko monstruo hor. Bai. Lo que pasa es que, zu jutezea, hemendik pixkat, revista batzuk irakurrita, eta zer egia alda. Informazio pixkat egin. Eta batzuk, garo, esateue, igual akaso, igual zerbait egon goala, eta hor sartu beharko naiz. Eta hor lagun bertan dago zentro de... ez da egin, esan de investigación, eta gero maketa da, del monstruon maketa. Nesi, dago lago txiki bat, eta maketa, Nesin maketa. Eta dices, y esto igual está en el lago. Eta, a ver... Impresioa da horreneko, ez da egin, horreneko igual kilometrotan. Gero ja lan egin bezu, osea, gero ja igari... Burua ja dago, igeri itera, eta... Baina horreneko kilometrotan, bai, be. Barkatu, Carlos. Buelta mango... Bai, moztu inizuta. Bai, ze hori da. Hola. Buelta mango jo, eta ingo itxuguna da, gero... Papela jarriko dut hemen, eta atako itxugu... Olioak etzera. Kozinatzea eta gustatzen dizu, Carlo, ibiltzen zara? Bai, tarteka ibiltzen naiz, gustatzen zait. Vale, orduan zure... Hemen nesu gutxi, bueno... Bai, venga, zure... Patatak zure kontu. Nik bota ingo izizutorra eta zu... Horre nahi bai juzu ja, atera... Ze gustatzen, pixka kolorekin? Bai, hola, horre nikoa da. Kolore hola nikoa. Nego inbeste tirada tingo izu. Janaria eta asko zaindu behar izaten duzu, basara... Zaindu egin behar da, asko ez de dieta, hola... Bai, ez da, korrika bezala ez da... Nik azken finean, nik grasa pixka behar dut. Zatik, garo, ez da... Nik oso mea ezin ezibili, zatik, azkenen nire trajea asko pesatzeu, uda asko hartzeu, eta igual pesatzeu behartzeu 10 kilo. Eta gero nire trabesiak ez die, lau orduko, ez die trabesiko oso luzek. Bai, eta koipea behar dala, behar da. Eta gero lan badukazu lan
frogai baino lehenago manirik eolan zerbait Batez. berezia jaten, ez? Hombre, pixkat igual, hiru lauen pixkat hidrato karbono pixkat gehiago sartu, denak egiten zuen, denak egiten dugu. Baina bestela ena izola, hemen bolo loko. Ez? Ez. Baina nik uste normaltasuna dala onena. Bai, normalen etxean jaten duzuna. Etxean jatezuna, hoi da. Hoxe jan, ez? Hoi jan. Eta gero, nik hola ez detola ezer berezi egiten proba egin baino leheno edo... Ez da guzela mani berezi, ez? Bai gustatzait dena, nolabait dena kontrolatu, haber zen nire ekipoa, o nire nik ematen dut guztian, nire ekipoa nola dagon. Zatik hau, nik esatetena nik igare egin behar dut. Nire ekipoa lo hartzen mahu, o zoiak den dijoan tipoa, o patroia lo hartzen mahu, hoi nire burun kontra dijoa. Ja, bueno, kipula eta egin daude, irin pixka botako diote hemen, loditzeko, goiaraka da pare bat erolan, ondo naztu, txakolina pixkat, txakolina, ardo txuria, daukasuena eskura momentuan, edo ez dela ezer gabe, Eskenean, pobreak urak iningo dute eta alduenak ardo txuri pixkat, ero, beltza ez bota. Olakotan, txakolina, sardo pixka botalko denioke baita, biziago geratuko zen. Hemen oin, evaporatuko du pixkat, eta gero ingo duguna da, salda botako du, perrexila, eta patata hauek, bertara botako ditu, eta bertan bukatuko du. Zer oin, azkenean, gordina daude patata hauek. Nahiz hemen frijitu pixkat, gukin diguna da bakarrik geruzatxo bat gainean, eta ez daude, barrutik hau indi gordina daude hauek. Eta gero izango da, saltza hortan bukatu, eta arrautza gainean jarriko dut, eta listo. No. Eta gero, bueno, igeri jaz. Ez. Igeri... Deskansoa de oso importante izatea, Bai. Nik uste gaur egon, entrenatzaileak eta hori, niko entrenatzaile berri batekin nahi, eta lehen baino gutxio entrenatzen dut, deskantzatu egiten du gehiago. Bai, esatea un descanso aktibo. Bai. Ez descanso totala, baina beste igual... Suabea, bai. O bizikletan buelta askabat eman, bai. Niko ala itet, normalian igual descanso totala, ez bueno, igual egun batzuk bai, baina bestela, aunque sea ordu bat bizikletan buelta txiki bat, edo bentsat zerbait egin. Zati bestela korputza de asko motaltzea eta, bueno, burua de bai. Batez burua nik uste garrantzitsua dela buruantzako. Bai. Eta entrenamentu azu nola egiten dituzu? Igeri lekuan, ero, kaba? Ez, igeri lekuan ez. Egiten den normalian, hori joa juten ez, nik elgoi barria juten ez lanea, eta elgoi bar bukatzetenean lana, hori joa juten ez, tan igaritet hori joan, elarria de hori. Bai, ni utzeta gora eta bera da. Gaina zozondo daukat, zatik, daukat korrinte, eta batzutan daukat alde, eta ez datzutan kontra. Bestetan kontra. Eta jute manez alde, kontron daukat. Eta orduan, nire lana nahiko Bai, hombre, pixat gortasun hori beti bidatzezu, zati, bestela piztinan sartzen mazea, bueno, kondiziones óptimas, temperatura óptima, sinolas, ez? Bai, eta ez da, azkenean, zukori ez duzu aurkituko? Ez, bi aldiz egin dut piztinan igari, proba, bi aldiz. Izan zan, guendala, 12-13 urtean edo guatzen, Tolosako polikiroldegian nik inauguratu nun, eta egin nun aurreneko aldiz 24 ordu. Piztinan gora eta bera igerian? 2000 vuelta, atera gabe. Alberto, hor daukazu erronka bat, 2000 vuelta. Guk hemen zuzendaria daukago igerian ibiltzen da, eta... Izan zen aurreneko froa, 24 orduko aurreneko proba egin nula. Eta gero pasatzean 5 urte lakon bat, eta egin nuen por la violencia de género, en contra de la violencia de género. Bai? Eta piztina 50, también 24 ordu. 24 ordu. Han bizkarrez baita, ez? Bai, dena. Egiten deten guzia bizkarrez da. Dena. Baina, eta buelta eta alde batea, buelta bestera. Izan 100 probak oso gorra zatik gainaz, izan oso motxa da eta errelojoa ez da muitzen. Jutezea o etortzezea eta errelojoa muitua minutu bat, minutu orduan ba. Oso gutxi. Psikologikoki nahiko gorra da zatik. Hori izan banezun, ez da? Oso gorra zatik. Ez da muitzen relojoa. Eta orduan, bueno, bi dauzkat egin da, baina niri gehientzuena guztatzea eta
igaritea laike libre, osea, ez, o laguan, o ibaien, o... Eta zenbat ordu egiten dituzu, egote zenean horre errekan, ero? 2, 3, 4, depende. Bai, ez? Segun ze lana egin dezun, o no, zati, askotan nire lana, da... Claro, hori da, zu kontutan izan behar da lanetik zatozela. Claro, eta igual askotan altzatzen ez goizeko 3:00. Claro, hortik... Bai, eta hori jende asko... Eta txoferra naiz, osea, nik daukat responsable handia, nik ezin dut... Nik kontuan hartu behar dut nire deskansok eta nire responsabilia, nik daukat responsable handia. Carlos, jentea ez da konturatzen asko, nik gaur egun, hemen, nik egiten dudan kirolean, jende asko egiten ditu, kriston entrenamentuk, eta ez dute kontutan hartzen 8 ordu lan indutela lehenengo. Bai, kontun hartu behar da. Eta hori kontun hartu behar da. Nik normalean egiten dut, igual 2 ordu olako bat, segun zelan egin dezun, 2 ordu olako bat, zetik hau, urrungo egunen, berrizei iruteretan o goizeko lautan horian ikuste ja altza behar zu. O ez goizeko iruteretan, mazke askotan, atzaldeko turno daukazu, eta etortzen zaitxea 12 o ordu batan, gabez. Eta orduan, nik normalian lana egiten badet, nire entrementu die normalak, normalak esatizut, igual 2 ordu jundatorri hori joan, eta kontrakorriente, eta broma bat, baina, iten detena da, jai daukatenean, orduan, igual meter 2 sesiones, ordu gehiago sartu. Baina, jai daukatenean, holako egun berezitan. Deskanso pixkate daukatenean, ez? Bestela, egun normaletan, ez? Azkenen nik daukate nire jornala da, txofer bezala, eta, garo, ni txoferra naiz, da, bueno, responsalia handiko lana da. Baina, nik uste toi da, azkenen esperientzia, esatezu, gaur daukat denbo igual lan gutxi egin dut, aukera daukat pixkat entrenamentu, pixkat luxiagoa o gogorragoa, farlet bat sartu. Por ejemplo, da, entrenamentu igual, eso soluzia, pero cambios de ritmo, de igual de hora y pico, te pueden dejar un poquito... Batzutan entrenamentu motza intensidadea sartzen bai oso asko gortzen da. Velocidade ez daukat egin beharrik, ez daukat nire entrenamentu velocidadek ez daukat, baina noiz behinka guztatzeit farlet sartzea. Bai, bihotzan dago gehien bat, ez? Pixkat istutu bat emateko auspoari eta ondo pixkat bizintasun, zati, igual, segun ibai baten, ez? Dakoz un momento crítico, es decir, tengo que salir de aquí con velocidad, pitxin bat velocidad de behar dezu. Claro. En un rápido, en un remolino, que te está, o en un rápido que vas, arkaitzen kontra zoazela. Hor momentu da behar dozu intensidadia ateatzeko hortik. Ateatzeko. Orduan hori de, pixkat entrenamentu egin behar da. Eta hola, izan duzu lan, Ibai gogorrena alde hortatik, luzera baino teknikoki zein izan da holan harriak eta aurkitu dituzulako, eta... Ibaia normalian, Ibaiak hola normalian bere karakterizika dauzkate, ezatik. Ez da, por ejemplo, Ibaia gaur igari, igual hemendik urte bat igari Ibai hoi, eta aldatu egin da. Zeratik, igual uda haunditu egin da, o sekia badago. Por ejemplo. O lehen, guan honbeste ez, baina lehen, jendia botatzezun Ibaia, denetatik, friorizuko moto, bizimeta, kontenedorek, zer aurkitu duzulakotan? Animalik, denetatik. Basura, denetatik. Horrena pixkanagan ikustu eta igarela pixkate, kontzientzi pixkat izaten eta zaintzen. Bai, eta, depuradurak sartzen nahi die, denetatik. En fin, hori ningo duna da, arraiak aldeatera utzi, eta arrautzak betetzen jungo gara. Horrena, ura jarriko berotzen, arrautza hauekin barrituguna da galdarrestatu orain, eta hortako ur beroa behar dut. Txula hona daukete, Bai. Tapa jarriko dugu horri, eta horrela lehena bengo dira. Honet, 10 minutuan ero, inda izango ditugu txula dira. Eta hemen, ura berotzen jarriko dut, eta azkenean, arrautzana, esaten izuna, izango zen. Beira, brotxa bat hartuko dut, brotxa nundo. Olioa, urdai azpikoana, pixka bustiko gero hobeto askatzeko arrautza. Eta hemen, arrautza bat olan hartu.
Arruro bota. Eta gero, gainen batzuk, Urdai azpiko pixkat. Eta hemen, botaldio urdai azpikoa, ero txipiroi batzuk egin ditugula salteatuta, txipiroi pusketa bota, eta ero tinta gainean ero jartzen ditugu. Katz pixkat. Eta hori izango zen orduan, biltu iten ditugula. Eta hori irekiten dagoenean ura, sartu hor, 5 minutu. Irekiten hasten danetik, gutxi gora era, 4 terdi, nik, 5 minutukin geratuko zaikuna da zuringoa eginda, eta gorringoa gordinik. Eta gero jarriko jo, paketitxo bat, pataten gainean jarriko du. Holako 3 bengo ditugu, eta listo. Orduan, utzi guzue, 10 minutu patata hauek hemen eiteko goxo-goxo, eta behin inda dauzkagula, etorriko gara, arrautzak egiten, eta ero platera bukatzen. Bueno, hauek Carlos bezala uretara. Gainez, udoi nahiko bero. Ur beroa, behitu hotza aipatu du lehen. Bai. Beroena nun pasa duzu bero gehien? Berona, nik uste, seguru gainaz, pasatela itxaz ia Mar Muerto, Jordanien. Agostu nigari nun, eta temperatura ambiente gutxi gora bera 50 gradutik gora, eta uda, ez da egit, 35-36 gradu, hogeio. Horru nik egin nun maskara bat, berezia bat nik egin nun, eta tubo batekin. Eta tubo horrekin, me introducían la comida por el tubo. Osa, jatekoa, orduan holan maskaratik, tubo batean? Una maskara normala, una maskara de tipo gas o maskara bat. Janin un pantalla bat... Eta arnaz hartzeko eta maskara horrekin? Tubo horrekin. Eta, bueno, probak egin nun hemen, eta, bueno, hola egin nun trabesia. Baina bero asko egitezun, bero asko, eta gatza hori edo produktos kimiko hori, azkenean, korputzanko oso veneno da. Ez, azkenean, zuk esate, ura sartu iten da neopreno hortan, ura barra... Nik neoprenokin ezin nun igarin. Horre zer gabe? Likrakin. Likrakin. Bai, zati, claro, nik esaten nun, nolabait protegituta jun behar nahi, zati, bero asko egitezun. Eta neoprenekin ezin zahun. Eta gainaz gatza sartzen baizizun neoprenon da kristala bezala. Horre moztu egiten da. Moztu egiten. Orduan, likrakin, likra normala, galtzak eta goiko zean likra, eta hola, pa no quemarte. Zema kilometro ditzen dituen hor? 50, baina 3 egun hola honu, zati gainaz, frenten Israel dago, eta, bueno, eta... Estuvimos bastante, ez da inola esan, perseguidos o vigilados por... Bai. Kontrolatuak eta... Oso kontrolatu. Oso, gainaz, gujuinan con la armada jordana, baina beake tenían miedo de andar mucho por el Mar Muerto, pese a ser armada, pese a ser. Eta Carlos tartean, bitxartean igeri egiten. Bai. Bueno, bagok patata hau bukatu ditugu, izan ditugu, ikuste ditu, jakiteko egin da dauden, errexena da, labana sartu, eta ja, biguna daudela ikusten ditugunean, listo. Eta arrautzak esan dakoa, sartu dio denbora, gutxi gora bera, 5 minutu izango ditugu, eta bain izango dela, ireki, eta bat jarriko dio hemen, eta nik uste dut dago, ez da egit, pobreenak erozeinen edien, baina zoragarri egon. Gozo... Pinta hona duka. Bai, hau, oso platerko xua da, Benetan, probatu, etxean daukagun osaia dira, ikusi zuen patata, arrautza, irina, beti izaten du, eta guk kasu honetan, botako diogu, arrautza jarriko diogu, baina arrautza gabe egiten baduzu ebe, ez dago inungo problema. Horrela jateko ere, hauek oso goxua daude, Nik uste dut, probatuko du batekin, zer modu zaten, izango zen, guraizekin, pixkat moztu, pixkat, hau, indik, minututxoa falta zitzaion honi. Besteat, ikuste duzu hemen, nola pixkatu indik, bai, ikustea. Ordina da hon, hau, bilduta geratu behar zen, beste minutu bat, beste ainda dago, dena, nik horrela jango nuke, baina, bueno, jende bat, bakizuek gustatzen zaio hola pixkat arrautza geixo egin da. Orduan, nik uste dut, zen hau, ikusten egin da dola. Hori, bakizue, ireki,
5 minutukoin seguru daudela, Nik hauek 4 minutu ero gongo ziren. Eta bain izango zen hemen poliki, eskukin. Horrela jarri. Eta listo, perrexi pixkat. Eta hau, ointxe jango du. Txakia. Sarrezka. Vale. Da banda, hau. Eta bain imardana, hau bateako dut, geroko. Moztu. Bai. Venga, zu. Hau biltura gabe. Eta, uste zue. Hau da, horrela geratu gara. Eta bain ja, jan. Horreta. Pues una dugu. Una. Bosua jatzen dira. Bai. Da, hogei dala, later merkia, Dauka hidratos de carbono eta proteina. eta kompletua. Momentu batean indakoa, eta animatu olako platerak egiten.